Ba, orain Astillerokin parekatu eginda, eta nik uste dut oraindik estropada badagola, oraingoz 3. Getaria Zumaiak, eta atzo ikusirik barrurakoan ze luze egin zuten gaurkoa baino olatu gehiagokin, esperantza pixka bat, Gipuzko aldeak o Gipuzkoakoak zerbait ingote duten, ez? Piskat urbildu dira, 3-4 segundora une batez, orain bostera dira, Astillerok berriro buru hartu du, Astillero eta Galizia hortxe lehia bizian parean, bien bitartean goiko lehiatilean maniobra duzue, errepikatuta, orain urbilagotik ikusiko duzue, hemen ontzi berdea Galiziarrena da, haien bandera ere badute hor txopan, eta ikusi goikaldean Kantabriaren maniobra, ireki xamarra, eta Galizia eta Astillero hor dago lehia. Bai, 3 pasatira, gehiana pasatira balizan. Bai, diferentia esaten da itxasuan, patroientzako olatuak egin, herri joan da oitu bateza, balizen arrimatzen zera, baina hemen olatuak egin jugada oskuak egiten ditu. Gure askotan pasa ikenera, eta neskak aurreneko estropak itxasuan, normal xamarra da. Baina danak indute igualtzua, pasa indira, ja trenero erdi bat danak, eta ikusiko da hemen zein dan patroiak. Zuzen txona, zenek berdinenak atzen duen trenerua. Momentuz aldaketa hundirik ez. Galizia eta Astillero lehian, Galiziarrak orain momentu batez estropadaren buruan, Getaria Zumaia 5-6 segundora, Hondarribia 11-ara. Dudarik gabe lehiare badago txanda hau eta lehenengo bandera hau nork irabazi, ze taldek irabazi, ez? Baina hor Astillero eta Galizien arteko lehia hortatik pixka bat urruntxiago, hor denan tartean Getari, Zumaia, eta ikusten da hauek ere beren lehia berezia badaukatela Hondarrabiakin, ez? Esan Gipuzkoako txapelketa Zumaia Getariak irabazizula, Euskadikoa 2 segundon trunkaketa horretan Hondarrabiak, gero Txingudi banderan ere Hondarrabiak irabazizion 12 segundo bati Zumaia Getariari, eta hemen beren lehiare badaukate, ez? Astillero 2 segundoko errentarekin izan daune batez, Astillero eta Galiziarrak hortxe brankaz branka, hor estropadaren muaren erdikaldetik ditugu Galiziarrak, 3. kaletik ere Getaria Zumaia, atzerago orain Hondarribia, 13 segundoko atzerapenarekin, eta ikusi delegatuen tribunan, Astillerokoak arreta hundiz lehia jarraitzen, eta estropada dago, eta estropada polita, oreka hundikoa, Galiziarrak eta Kantabriarrak lehia zorrotzorretan, eta Galiziarrek hartu dute orain errentatxoa. Segundo pare bat bai, Galiziarrek, esan dizuete 3 klubetako neska ditugula, Cabo da Cruzekoak, baita ere Meirakoak eta Txapelakoak hor barruan, selekzio bat egin dute, eta oso estropada txukuna egiten ari dira. Getaria Zumaia 4 segundora, urruti ez, Hondarribiak aukera galdu ditu jadanik, Korta. Bai, segundo asko dira, joan digan ozitioa dagana Getaria daga, olatu bat hartzia, baina gauz hondikan ez dago, eta zenuke olatu txikiabek batek hartzen badu bestiak normalian hartu iten du, ikusten da hor dira uturra, baina ematen du gaileka momentu enten. 2 segundo. Ontzi barruragoaz, Galiziarrekin oran. ¡Nuestra, chicas! ¡Vamos! ¡Final! ¡Ay, vamos delante! ¡Arriba, chicas! ¡Vamos! ¡Creeros es nuestra! ¡Va! ¡Ah! ¡Venga, arriba! Laura Hermo, beren eskak animatu. ¡Dos delante! ¡Arriba, chicas! ¡Vamos, que es nuestra! Konzentrazio nahi du Baserri, ez begiratzea non den Astillero. Dudarik gabe inguruan dituzte, neko, nik uste dute ibilbideak inere neko arazoak izate dituzte lontzia bere lekuan ematen, eta hurbil ditutenez, hori, pixka bat barrura eskatzen, aurretigoaz eta hor urduritasun punto batekin, izugarrizko aukera dau, hori, ikusirik lehenengo luze hori atzetik egin dutela Galiziarrak, ziabogan ondoren aurre hartu, eta poliki, pixkanaka, segundo bat, metroan poreioan ateriaz, oraingoz ontzi bat pasatxo Galiziarren alde, eta hori asko da, gaur bezalako egun batean, eta berriz Zumaia Getaria hortxe, 7 segundora asko galdu gabe, eta nik uste dute podium ere hor daukatela, brontzezko hori hor luteke, eta gero lehen esan duguna Hondarrabiakin lehia bizi hori, eta lehia zuzen horretan aurreti diela Getari Zumaia, 5 segundo Galiziak Astillerori, 8 Getaria Zumaia, 16 Hondarribia, bandera historikoa ia eskutan dute Galiziako neskak,
Oso egun garrantzitsua izango da hau, hor dira, balizak bertan dituzte, bandera Galiziarrentzat izango da. Aurretik Galiziarrak 4 segundoko errentarekin. Es nuestra, chicas, es nuestra. Gurea da, ikusi ze festa ontzi barruan. 11:25 denbora bigarren Astillero, 3. Getaria. Zumaia eta orain helduko da Hondarribia 4. postuan. Eta hementxe da gurekin emozioz beterik Araceli Fernández, Galiziarren delegatua gaur. Araceli, enhorabuena, es una victoria histórica para vosotras. Sí, es la primera bandera de la Concha para Galicia, porque tampoco hay ninguna senior. Bueno, pero esto es además un momento francamente histórico, quedará ahí, son con la de hoy 113 banderas de chicos, pero esta, como dices, esto es para la historia, incluida la historia de los chicos. La verdad es que la regata ha sido muy competida y vuestro segundo largo ha sido decisivo, ¿verdad? Sí, bueno, nosotros hoy estábamos un poco más... El equipo tiene fuerza, es un equipo fuerte que creo que ya en el Campeonato de España de Trainerillas demostró pues el potencial que tenía Galicia. Y bueno, sabíamos que bueno, era asequible, pero el mar ayer nos hizo temer las posibilidades de poder estar hoy aquí. Hoy cuando llegamos y vimos que el mar estaba más tranquilo, sabíamos que con fuerza la regata podía ser nuestra. Muy bien, pues muchas gracias y esta victoria quedará ahí, es un dato para la historia y la historia va unida en el remo a las regatas de San Sebastián y el día de hoy quedará ahí escrito con letras de oro. Enhorabuena. Gracias, muchas gracias. Pozik da Araceli Fernández, benetan handia izan da gaurko estropada eta erabaki horra bigarren da momentua. Alkate jaunak, Donostiako alkate jaunak, Odone Lortzak, orantxe bandera Galiziarren patroiari Laura Ermori. Une historikoa da. Neiko lanak. Nahikoa da,